Garai batean gure herri, hiri eta industriak erritmo bizian hasi ziren. Ondorioa zuzenean ibaira isuri genituela, etxeetako eta industrietako ur hondakinak ibaien osasuna nabarmen kaltetuz. Garai hartan etzegoen beharrezko aurrikuspenik eta ondorioz etzegoen azpiegiturarik ur hoiek bildu eta tratatzeko. Azkeneko urteetan kolektore eta araztegiak eraiki ditugu eta pixkanaka ari dira ibaiak galdutako osasun hori berreskuratzen. Herri gisa, falta zaizkigun araztegiak bukatu behar ditugu, biltzeke ditugun hondakinurak bildu behar ditugu, zaharkituta geratu diren hainbat azpiegitura hobetu behar ditugu eta uraren kudeaketa etengabe hobetu.